bakarri geratuko zara. Nazkagarria. Ez zara normala. Mariko iputa. Zu ez zara horrelakoa. Ez zu ez zertarako balio. Ez egin tontakeriarik. Fase bat da, aldatuko zara. Horrelakoa jasaten dituzte gizartearekiko desberdina diren pertsonek. Hauen egunerokotasuna oso gogorra da, bai kanpoko pertsonengatik, baita beraien barneko deabruak egunero eragiten dieten beldurrengatik. Denon laguntza behar dute egoera hauek pairatzen dituztenek. Zer gertatuko litzateke zu bere egoeran egongo bazina?